Luzeskak dira, meharrak eta gardenak. Espagetien itxura ere badukate, baina haien prezioa 500 aldiz garestiagoa ere izan daiteke. Hemen dauzkazue, aurtengo angulak. Koldo, angulak dauzkazu hemen, zure arraindegian jarrita. Donostiko egunaren bezperan afaltzea oso tipikoa den produktua da hau, baina nahiko garestia dena den prezioa jetxi da aurten, eza? Bai, egitea esan gehienetan izaten da oso gareste, baina aurten izan da urte ona arrantzuan, eta gero ere bai txinatarrak ez ditu etorri, orduan horretik prezioa jetxin de. Iaz, ze prezio zeukaten angula hauek? Ba, iaz epoka hontan 850 inguru zegoen. Zergatik da horren tipikoa angulak afaltzea? Nik uste leheno hemen angulak gehiago zehola urtero, orduan etzan ere produktu oso garesti bat, eta orduan dena jatekoa. Eta orduan, nik uste ja tradizio bezala dituela eta horretik. Zenbatentza daukagu, hemen daukagun kantidade honekin? Hemen izango dituk laurden bat, eta ez dakit, bi pertsonantzako ondo. Orduan, biok elkarrekin afaltzeko aina badaukagu bentsat. Ez du bai. Eta nola prestatzen dira ondo 585 euro kiloa balio duen produktu ba? Ez dauke gauze handirik, izaten da batzuria laminauta jarri, gero kaiena gindila zatitxo txiki bat, hori gustua, bakoitzak pikantean gustua, gero olio pixkat, ez gehiegi, sartaira bota, berotu, eta jatea. Angulak begiratzen ari zarete. Bai, alain naiz, bai. Eta prezioz merkeago daude aurten. Bai. Eramango aldituzu? Bai, eraman bietiot, bai. Bai, eta nun afaltzen dezuzu? Etxien. Etxean? Etxien, familia. Eta jundan naitekean izurekin afaltzea, ez ditut inoiz angulak probatu? Bueno, eso ya... Hori ja ikusiko dugu. Bueno, angulak jango aldituzu aurten. Ya lo creo. Bai, ziur zaude, Bai. A ber, zenbat gramo jango dituzu? 150. Nik ezagun badakat, 60 kilo arrabaituna hori jon. Bai, eta nun bizi da, eta... Hori jon, maian zekalea, eta portala, eta... Sekreto! Bueno, egia esan, bereziki merke daudela aurten angulak, eta nien naiz gutizi hau probatu gabe geldituko. Amaia, 2 kilo, mesedez.